Irrien lagunak gara gu. Irrien lagunak gara gu. Aixo lagunok, ze modu zaudete. Hara, gaurkoan ekitabiok, proposamen lasai batekin gatoz. Ipuintxo bat irakurriko dugu, nahi alduzu zuek ere. Bai? Oso ondo, orduan, aukeratuko duzu ipuin bat? Bai. Aldizkariko irri, aldizkariko ipuintxo bat. Hemendik, hara, marimatrakak adibidez? Bai? Nahi alduzue marimatrakak irakurtzea? Bai, ez da? Ea ba, gure marimatrakak, Noa eta Lea. Ze marimatraka parea, ez da? Testua Ana Jakak idazten ditu. Eta marrazkiak Josu Mitxelenak egiten ditu. Hara, ze xelebreak. Eta oraingoan, zerbait ez dakit aldizkaria ilargirailu eta buelta planeten inguruan datza. Eta horren inguruan joango da. Titulua, Ikara planetarioan. Ui, ze gertatuko da eki? Zupak dakizu ze gertatuko den. Ez. Irakurriko aldugu. Bai. Oso ondo, babagoaz, ea ba. Ikara planetarioan. Marimatrakek aste osoa daramate unibertsoari buruzko gauzak ikasten eskolan. Planetak eta guzti egin dituzte eta gelako sabaitik zintzilikatu dituzte. Zein polita dagoen. Gaur, ikasitakoarekin jarraitzeko planetariora etorri dira. Txundituta geratu dira bezaurkiak ikusita. Ikaragarri handiak dira eta bizkarraldea oso atzean dute. Haur batzuk palanka bilatzen hasi dira. Autoetan bezala eserlekuak zutunik jartzeko. Geldi zaitezte, gora begiratzeko daude horrela jarrita, esan die irakasleak. Esan dute denek eta gainean etzan dira. Goian duten pantalla borobil erraldoia ikusi dute orduan. Ara, planetarioko langile bat azalpenak ematen hasi da, baina inork ez dio kasurik egiten, ikuskizuna astea besterik ez dute nahi. Argia itzali dute azkenean, eguzki ilargi planeta eta izerren marrazki bizidunak atera dira. Ara, abestu eta dantza egiten dute unibertsoaren kontuak azalduz. Noak motxila ireki eta krispetak atera ditu. Usaina etoan zehar zabaldu da. Hau ez da zinema. Ezin da jan. Esan du irakasleak azerre. Irakaslea marimatraken atzean dago eserita. Hau sustoa. Gero eskua luzatu du irakasleak krispeten poltsa Noari kentzeko, baina ilun dago erez. Learen mototxarra patu du. Ai, egin du Leak. Tiratzea hain izan da gogorra. Non Leak ostikada bat jo duen airean, eta Noari eman dio, krispetak egan atera dira. Izarra gure gainera erortzen ari dira, azaldatu da Sainal. Oiene, lagundu! Oio egin du Markelek. Gelako aur guztiak altxatu eta korrik abiatu dira, ies egin nahian. Ara, ilunpean elkar joka ibili dira, argiak piztu dituzten arte. Dena kanpure irtetea erabaki du irakasleak, ea lasaitzen diren. Zuek ez, esan die Noa eta Leari. Aretoak garbitu beharra dago. Ara, ze ipuin polita ez da, eki? Bai, oso polita. Zuei gustatu altzaizue? Haiene, babadakizue webunean badituzue, edo bestela etxean dituzuen liburuak hartu, eta zerbait irakurri elkarrekin oso osasutsua bai da irakurtzea eta irakurtzen entzutea ere. Ez da? Bai. Oso ondo bagoaz, hurrengo batera arte. Agur.